Elektroia dago nukleoen inguruan, biraka, adibidez, atomo batean, eta esan dugun bezala, elektroi honek badauka bere momentu angeluar orbitala, L-ren bitartez adierazten duguna. Baina gero bestaldetik badauka ere bere espina, momentu angeluar intrinsikoa da. Beraz, atomoaren momentu angeluar osoa J-rekin adieraziko duguna izango da L gehi S. Bueno, esan genuen bezala L momentu angeluarrarekin, momentu angeluar orbitalekin badaukagu zehaztuta halako momentu angeluarekin lotutako zenbaki kuantiko bat. L. Bestaldetik, espinarekin lotutako zenbaki kuantikoa daukagu S. J, momentu angeluar oso bat izanik, badauka ere izango du bere zenbaki kuantiko bat. J definituko duguna. Eta J karratu, izatez J bera, momentu angeluar denez, momentu angeluar osoaren moduaren karratua, izango dugu J zenbaki kuantiko horren funtzioan adia dezakegu era honetan. J bider J gehi bat H barra karratu, non esan genuen bezala J hori zenbaki natural bat izan alde. Eta J hori, zer esanik ez, egongo da lotuta L eta S-ren funtzioan izango dugu. Orduan, zeintzuk dira J-ak momentu angeluar osoarekin lotutako zenbaki kuantikoak aditzakeen balioak L eta S-ren funtzioan? Bueno, hori lortzeko zer esanik ez momentu angeluar osoaren eta momentu angeluar baturaren teoria osoa garatu behar da, baina guk hementxe bakarrik egingo duguna izango da aterako dugu zein den guri interesatzen zaigun emaitza. Eta emaitza ondorengoa da. J-ak arditzaken balioak L eta S-ren funtzioan hauek dira. J joan daiteke L-ken S-ren balio absolutitik L gehi S-ren balioetan arte. Non balioen artean baten aldea egonik. Adibidez, demagun L bat balio duela eta S zenbaki kuantiko zer esanik ez bat biren dugu. Orduan, J-ak arditzaken balioak dira L-ken S, beraz, bat biren, eta L gehi S, hiru biren. Beraz, balio minimoa bat biren, balio maksimoa hiru biren, eta haien arteako aldea batekoa izan aldenez, orduan bakarrik bi balio horiek izan aldira posibleak. Bat biren eta hiru biren. Beste adibide bat, demagun oraintxe L zenbaki kuantikoa dugula bi. Beraz, momentu angeluar orbitala handiago izan aldalako. Eta S dugu bat biren. Zer esanik ez hori ezin aldatu. Orduan, J-ak arditzaken balioak zeintzuk dira biken bat birenetik, beraz, hiru biren, da balio txikiena, eta balio handiena zein dugu bost biren. Beraz, berriro, beste tarteko baliorik ezin da posible, zeia minimo eta maksimo arteko aldea batekoa dugulo. Beraz, J-ren balio posibleak dira bi horiek, hiru biren eta bost biren. Eta balio horiekin, atera ditzakegu zein den J-ren balio bakoitzarako, J karratu karditzaken balioak. Hori alde batetik, J-ren bere moduluaren aldetik. Baina, gero bestaldetik, J hori, momentu angeluar osoa, momentu angeluar bat denez, zer esanik ez, bere proiekzioa, J-ren proiekzioa, adibidez Z norabidearekiko izan dezaken proiekzioak baita kuantifikauta dago. Eta izango da MJ bider H barra. Non MJ hori joango da, zenbaki kuantikoa doa minus J-tik J-ra. Balio minimo izango da minus J, balio maksimoa J, eta haien arteko aldea bateko izanik. Adibidez, lehengoko kasuan ikusi dugu nola demagun J-ren balioa dugula hiru biren kasuan gaudela, bai? Kasu honetan gaudela. Orduan, demagun J-ren balioa dala hiru biren. Orduan, MJ-ren balioak dira minimoa minus hiru biren. Eta maksimoa hiru biren. Eta zeintzu dira posibleak direnak, goratu behar dugu, baten aldea egon behar da labien artean, beraz, beste balioa da minus bat biren dira bi balioiek posibleak dira. Beraz, proiekzioa J berdin hiru biren kasuan, MJ karritzaken balioiek dira lau horiek. Eta zer esanik ez, balioiek jarritzako baita ML
beraz LZ-arekin lotutako zenbaki kuantikoa ML ditzen duguna, eta MS, hori izango litzateke SZ-aren zenbaki kuantikoarekin egongo litzatekena lotuta. Vale? Orduan, M-tik beraz, ateratzen dugu zein den MJ-ak duen erlazioa ML eta MS-ren funtzioan. MJ azken finean dugu ML gehi MS. Orduan, hemen ikusi duguna izan da alde batetik orokorrean bi momentu angeluar definitu dezakegunez, alde batetik momentu angeluar orbitala eta momentu elektrikoak duen espina edo momentu angeluar intrintzikoa, beraz, atomoak izango du momentu angeluar osoa J-arekin definituko duguna izango da L gehi S. Baina J hori berriro momentu angeluar bat denez, bere modularen karratuak arritzaken balioak J zenbaki kuantikoaren funtzioan era honetan adiraz dizakegu. Zeintzuk dira J horrek aditzaken balioak L zenbaki kuantikoa eta S zenbaki kuantikoen funtzioan? Horretarako, momentu angeluarren baturaren teoria garatu behar dugu, baina hementxe bakarrik atera dugu zeintzuk diren J aditzaken balioen emaitzak ikusi dugu. Eta Jaren balio, ja, zehaztuta dugunez, ja, izan da, kontutan hartu behar dugu, baita bere proiektzioa ere diskretua dela eta kuantifikatuta dagoela, MJ bider H barra. Non MJ-ak momentu angeluarren proiektzioarekin gertatzen den bezala, joan aldala minus J-aratik J-ara haien arteko aldea, balio posiblen arteko aldea batena izanik.